Lanpio dago atzean. Bueno, Ikerkuntza lanpioa. Bai, ikerketa jurri egiten dute bat ezer. Bai, bai, adibidez, moldaketa bat egiterakoan, ba, artxiboetara joaten gara, adibidez, soinuenera joan gara, Juan Mari Beltranen artxibora, baita ere Urueñara, bai, egitera joan gara, Joaquín Díazen artxibora, gero interneten badaude adibidez Alan Lomaxen artxiboa, bueno, Manuel García Matosen artxiboa, bueno, ehunka grabaketa entzun ditugu moldaketa bat egiteko, eta gero ja, pues, abesti berriak egiteko ja gauz oso desberdina da, baina bueno, baita ere konponketa bat egiteko ba ikerkuntza handia dago atzean. Thank you.